dira eta edeila zua dira, ikusi da egun jaiodan infantila, Maria Jose, Jesus Maria. Abendu santu honetan, Kristoren jaiotzian, kontentuaren handiz guztiok pozgaitian, Maria Jose, Jesus Maria. Adan formatu izan zan lehenengo lurrian, pekatu egin eban paraisu eternalian, Maria Jose, Jesus Maria. Behar zarabialdu lurrera aingerua, erremediatzeko Adanen pekatua, Maria Jose, Jesus Maria. Trinidade altuko bigarren persoia, transformadurik dago Belengo portalian, Maria Jose, Jesus Maria.
Aria, hartu argizaria, horratzan, fast, korapilo bat. Aria, hartu argizaria, horratzan, fast, korapilo bat. Kolpe, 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 koxita, koxi, koxita, koxi, kolpe, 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 koxita, koxi, zapata. Kolpe, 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 koxita, koxi, koxita, koxi, kolpe, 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 koxita, koxi, zapata. Kolpe, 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 koxita, koxi, koxita, koxi, kolpe, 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 koxita, koxi, zapata. Kolpe, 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 koxita, koxi, koxita, koxi, kolpe, kolpe, kolpe. Yep.
El ladre del
Bueno, urtero bezala, aurten urbildu zaizkigu, eta eskerrik asko, Mari Domingi eta Olentzero, beraien lan nekezaren tartean, deskantsurako tarte hartu dute, eta gure gana etorri dira zuen musu eta agurra jasotzera. Eta guk, bagerekin ez etorri bat zinetela, prestatu ditugu, bertso batzuk, dantza batzuk, eta espero duzuei gustatzea. Eta orain zuekin bertsoa. Zuretzako, Olentzero lehenbiziko. Eta orain nola ez, Mari Domingiri beste bat, bi eta hiru. Olentzero laguntzaile, badakigu zuzarela, muixu eta besarkatzaile, zu ere izaten zara, hau guztien begirale, ongi portatzen badira, opari askon senyore, herri guztietan barna, beti zoaz kale-kale, musu asko eta askoren, zaten zara banazere, bakoitzak bere zapore, ea nor diren hartzaile, Mari Domingi beti da, fresazko muxuen zale. Txalo, bero!
Beno, hartu dantza politoren ondoren, makilak eskutan badugu prest dugu, bigarren dantza.
Eta berriz ere, bestetik dantzak izan dituzue, eta gero, gogona etorri zarete zaberez, eta hemendik pasatzen dut zarete, ume eta heldu eta gazte,
Zet izaten. Orai, alde hortatik igoko dira denbiziko dantzariak, último parte para Antontzeroak, pintxarrik inoen direnak, eta gero, neska, mutiko, guzti guztiak, hemen dugu Olentzero, hemen dugu Mari Domingi, Muzio eta Bexarken zain. Tripia betea jaukatetan besteak hor konpon. Tringilindron gaur gabon, tripia betea jaukatetan besteak hor konpon. Galdara bete aza egosi, koloretsuak gorriak, bere hala iruntzi notzan azkenengoko horriak. Galdara bete aza egosi, koloretsuak gorriak, bere hala iruntzi notzan azkenengoko horriak. Tringilindron gaur gabon, tripia betea jaukatetan besteak hor konpon. Tringilindron gaur gabon, tripia betea jaukatetan besteak hor konpon. Hiru puntako hartzal batekin sakatrapua bailitzan, ez dira piko handizko batin barrua utzuz zainozan. Hiru puntako hartzal batekin sakatrapua bailitzan, ez dira piko handizko batin barrua utzuz zeinotzan. Tringilindron gaur gabon, tripia betea jaukatetan besteak hor konpon. Tringilindron gaur gabon, tripia betea jaukatetan besteak hor konpon.